bostak xetera edo ginen. Aparataji ezaukien montaute aeroportuen. Urte genuen abioitek, zera sartu ziguten komisaria batera, ofitxie zabaldu eta zera, sakriston montajea, eta eraman ziguten Karakasera. Karakaseko bidea 50 kilometro izan zen, novela gutxitan olako zera ez. Poliziak horretik, poliziak atzentik autobus bere trompetiaz, beldurgarri. Argeniko komisten delegazio era kojonatizaz. Heldu ginen Karakasera, Karakasen desartu ginuten hotel baten, herri hotel baten sartu ginuten. Eta rutina, ezin genuen urten hoteletik, bazkaixa, armozu bazkaixa eta afaia berdan egiten genuen. Eta gau baten, eta hirugarren ginen, kirokatu ziut. Eta bala bat sartu zen, Juami eta Begoña eta neskatik jartxue, zeuen gela. Rebotea, esan oso zu ipolazan deula, ponen las bombas en la guardería, ez horiek. Bala, aurkitu zan, umetxuen unaz pizta. Rebotea, jauzta, esan pasatu zen. Orduen hortik aldatu ginuten, beste hotel batera, eta entre bat eta bestea, egin genuen 15 egun hotelean, baina hori berdin ez da egin zeta zei egiten genuenan, zetako ginenan, ze asmo zuten, ezak idun ez, hasi ginen protestatzen, bizkotxo bat, hasi ginen protestatzen, eta behin bateko esan ziguten ikunkara baten, horrengo xen libro bilera gure kasa. Gure kasa, jendea bazagun Venezuela, orduan batatu ginen etxe batzuetara, herri batzuetara ere bai, eta bazi ginen egiten gure bizimodua. Egin nahian gure bizimodua, landatoretan, etxatoretan, Baina pasatzen dena da, olako egoeratan, sekula ezago ziur, zehozer egiteko ere ezago ziur. Baina, egin behar da, jandin behar genuen, bizi behar ginen, eta zelan eroan, matanak hasi ginen, lan batzuetan, alzan modu. Barriro, Palomak esaten duze, bera Venezuela atorrela, ezautzezagoen Venezuela, leheno 3 urte egon da egon zen, orduan bera barrio uniekin bazatorela Venezuela. Lazan egin ez. Ezin zala, pasatzen alzala, pesatu gure, bezalta duena, Argeliatik Venezuela, eta zerbaitik ez bisertu egunean, Venezuelatik beste leku batera. Ordu Angelo Aldana, ikusten da, Ekuadorretik Republika Dominikatik, Panamara, la Panamatik, Venezuela. Venezuelan, azken barnazak anizituen. Orduan zerbaitik ez izan pasatzen hori ez, eta ezin genuela jarraitu, ezin genuela egin umeak hola jolastu. Ez etzan. Lanien jarraitzen genuen, hilero presentatu behar ginen poliziara, betiko zera. Eta bizimodu holan eraman dugu zeria. Pareja portuzan. Ikusten duzat, naiz, holako bizia, bakotxak bere biziari baindu behar dio, barriko. Eta, laro eta 16an erabakitzen da deportazioak ezagutu erain
eta oportunista. Horretan bakoitu. Hor ikusi izan zeinek zen prest, zer zauen ere bai, bakotxan norberak zer zauken, zer arrisku zauken, orduan Venezuelatik mugitu ginen, mugitu ginen. Eta Cabo Verdetik uste du beste 5 mugitu ziren. Eta, Baionan, presentatzeko Baionako katedralean. Bidean, erorin jauzi nintzen, harrapatu ninduten Frankfurten. Aeroportuan abioien bertan zarrera ditxoiten zazen, Frankfurten. Hartu nintzen, da lehenbizi pelikulie, aber drogan zera eta besti eta aber droget.